Mila esker nahiko programari gomidapenagatik eta benetan ohore bat da hemen pues, aurkezpen bat egitea eta izan ditugun ondorioak eta baita ere nire lana betan aurkeztea. Gainera ez soilik izatea pues, hori gomidapenagatik baizik eta egiten duzuen bai irakasleok eta nahiko programa eta horrelako programak egiten duten lanagatik zen eta pin parentalaren aurka horrelako programak behar ditugu. Etzitu ez eta bertan egon. Zen eta daukagun aholea da badakizuen nolakoa den eta hemen daukagu ja eta bueno, gutxienez hemen egiten ari dira eta mugak ipintzen ari dira, baina bueno, hor dago. Orduan pin parentalaren aurka horrelako programak eta eskidetza eta gero eskidetza eta berriro eskidetza. Best atletik ez da, bueno, nahi dudana edo zer nahi dudana saltzea, zeri buruz hitz egingo dudan, ez da? Ia da, nik batez ere nerabekin lan egin dudala, eta nire ikerketak nerabekin lotuta egon direla, baina, bueno, ala eta guztiz ere, uste dut, hirugarren zikloko umeekin baitari diskurtso bera landu aldezak egu. Nire esperientzia nondik dator edo nondik hartuko dudan gaurko solasaldia. Aldez aurretik, mesedez, ez egin auto-spoiler, utzi dauzkazuen fitzak eta barzen eta sorpresak batzuk dauz, bale? Orduan, utzi bertan eta horrela ez ditugu egiten spoilerrak. Bale, nondik dator nire edo zerri buruz hitz egingo dudan, alde batetik, ba, lehen aipatu duten moduan, tesi bat egin neban, iceberg digital matxista ditzen dena, eta bertan nahi nuena zen jakitea zemotatako desberdintasuna, genero desberdintasunak ematen diren interneten munduan, baina internete globalki hitz egiten, ez da? Eta analogiarekin lotuta hortan eta bertan ikasi nagoan zen bigarren genero arrail digitala, hirugarren genero arrail digitala eta ziberindarkeriak. Horri buruz landu egin neban eta jardun egin neban tesi ia osoa, ez da? Bigarren genero arrail digitala, zeri buruz hitz egiten dut, bada azken finean zen motatako abileziak dituzten mutilek eta neskak teknologiak erabiltzera. Nola sentitzen diren, batez ere kapasa sentitzen badiren hauek erabiltzera. Eta konkretoki eta oso modu, ipiniko dugu oso modu simbolikoan, zen motatako desberdintasunak daude, eremu teknologikoan eta ze presentziak desberdinak daude zen, nesken eta mutilan ardetean. Adibidez, hemen, informatika ingenieritza ikasten dutenan artean, enoeko 80 mutilak dira, noski. Orduan, hor dago desberdintasuna, eta baina non diktator hori, haien sentimenduetik nola sentitzen diren teknologiekiko, ez da? Eta bertan lehen eneko kaipatu duen moduan, ez da? Zen motatako genero eskemak sartu egin dira oso txikitzuak direnetik, ez da? Zen eta azken finean nik nera behi buruz hitz egiten dut, baina hau da leheneko ispilu bat. Oso txikitzuak hartu eta barneratu izan dituzten genero kodigoetetik dator augustia, ez da? Bestaldetik, hirugarren genero arrail digitala, hitz egiten dugunean, azken finean, zenbatatako erabilerak egiten dituzten neskek eta mutilek teknologiak direla. Hirugarren genero arrail digitala oso estrukturala da. Gure gizartean gertatzen den moduan, genero estereotipoei eta genero kodigoei buruz hitz egiten dugunean, batzuetan ezin dugu hitz egin estadistikei buruz. Zer eta hori dira datu kuantitatiboak eta datu kuantitatiboak hartzea horrela hotzez, batzuetan ez du argi representatzen benetan daukaguna gure barnean, ez da? Eta berdin gertatzen da mundu internetean edo online munduan, ez da? Eta bertan ikusi izan deguna eta berriro spoileres izateagatik desberdintasunak dauz, orduan. Aurkezpen hau planteatu zidatenean, nik uste neban igual interesgarriena zena da, hirugarren genero arrail digitalari buruz hitz egitea. Hau da, zen motatako desberdintasunak ze kodigoak barneratu duta dituzten eta nola dizlatzen dituzten interneten. Interneten ulertuta modu global batean eta ez soilik adibidez sare soziala, baizik eta baita ere bideojokoak, youtuberrak, instagramerrak, eta azken finean hauek dira gaurko referenteak, ez da? Behin tesea amaituta,
izan eban sort handia eta jarraitu nuen tesiarekin, ez dakit norbaitek eneko aparte beste norbaitek egin baduen tesia, baina badakizu ere nola amaitzen dugu tesi batengatik, muerte y destrucción, eta orduan esan zidaten, bueno, ez nahi dozu jarraitzea horrekin, momentu horretan pentsatu neban, ni pa dios, baina jarraitu neban. Eta hortan nik egin noenean nire tesia izan zen laugarren DBD-etzekoekin eta lehenengo batxilergokoekin egin dituen alde batetik inkestak, gero egin dituen eztabaida taldeak eta gero esperientzia piloto bat, ez da? Osea, izan zen fase askoko ikerketa bat eta ondoren behin ondorio guztiak izan da, proposatu nituen, pues, hainbat gidak eta bar. Hirugarren genero arrail digital honetan konturatu nintzenean, izan zen, bale, nik nerabekin hitz egin dut, baina ez dut hitz egin irakaslekin, ez dut hitz egin baita ere familiekin. Orduan, bertan jardotuz eta baita ere konturatu nintzen hasen batez ere ziberindarkeriak direla eta ja laugarren DBA-tzen eta lehenengo batxilergoan esaten zidatena da esan, jo, nik pasatu egin dut, orain dela asko, nik hau konturatu nintzen lehenengo DBA-tzen, nik eta oso txikitzuak direnean baita ere segarren eta bosgarren mailan. Zene, eta nik beti hitz egiten dut DBA-tzei buruz, baina ia gehiengoak, ja lehenetik daukate, eta gero ikusiko ditugu datuak, ez da? Baina lehenetik ja daukate telefonoak eta batez ere urte horietan egiten dutena da esperimentatzea. Eta esperimentatu egiten dutenean arazoak daukate. Orduan, arazo horiek lehenetik ikertu nahi nituen, orduan, pizka beheruntzuan nintzen eta lehenengo DBA-tzekoekin egon nintzen, baita ere eztabaida taldeak egiten eta esperientzia piloto bat egiten. Esaten dudanean esperientzia piloto bat da, tailerrak emotean erabekin eta azkenengo ikerketa honetan egin genituen baita ere irakaslekin eta familiekin, eta hortatik bertako gida, mandizuetena harrera puntuan. Modu berdinean, nik egia Deustu Unibertsitatean lan egiten dudala ikerlari modun eta irakasle modun, baina kanpoan ere aritzen naiz, bale? Aholkularitzan, sortzen aholkularitzan eta kontrola programan. Bertan egiten dudana da, formakuntzak emotea, bai hezkidetzarekin lotutako formakuntzak, sexu aniztasuna eta sexu hezkuntzarekin lotutako formakuntzak, eta bereziki teknologiak nora erabiliz beste ikuspuntutik, batez ere hezkidetza ikuspuntutik. Orduan, gaur nahi dudana da, ez hainbeste emotea datuak eta serie, eta nire tesia nola dagoen banatuta eta ikerketa nola zer atera den ikerketan, baizik eta behin esperientzia guztia jasota, pues pizka bat zola esaldi bat egitea, ez da? Eta dauzkazuen bai zalantzak edo dauzkazuen dudak konpartitzea eta honi buruz jakitea eta nahi doan eta beti sentitzen dut haien mundua desbelatzen dudala, ez da? Pasaden egunean nengoen ebarabekin eta esan norbaitek esan zidan, en plan, jo, esti, orain nire amak badaki zer egiten dudan. Esto es una mierda, jo, ja, badakit. Orduan, egia da, beti sentitzen naiz horrela, zen, eta gara, niri kontatzen dizkidate zer egiten duten, eta zertan jarduten duten, eta gero nik desbelatzen dut, orduan, hori izango da nire naia, desbelatzea zer egiten duten, eta zertan jarduten duten. Orduan, hau zen batez ere sorpresa, dakazu apuntatzeko, eta, ez da, boligrafo bat, paper bat, egingo dugu horrelako ikerketa txiki bat horrela momentuan, bale? Nik ipiniko ditut, mesedez ez egin tramparik, bale? Ez, nik aipiniko ditut hainbat hitz, bale? Hitzak, agertuko dira hitzak, bale? Eta hitza agertu bezain laster, ipini behar duzue hitz bat. Zuen burura datorki zuen lehenengo hitza, berdin zaizen hitza. Berdin zait, eh? Izan da, pues, aditzondo bat, nahi duzuna, aditza, nahi duzuna, bale? Baina hitz bat. Orduan, lehenengo hitza hau izango litzateke. Nerabeak. Apuntatu duzue? Bai, ez da? Ui, nerabeak eta teknologiak.
Azkena. Nerabeak, teknologiak eta generoa. Nerabe hitzarekin norbaitek nahi duenak, bale? Badakit asko garela, ez gainera seguren ez esaretela ezagutzen, baina bueno. Bakarrik ahoz gora esan ez. Zer ipini duzue? Nerabe hitzarekin, zein hitza ipini duzue? Hormonak? Zaila? Oso ondo? Aldakorrak? Aldaketak? Bizitasuna? Soro. Bez, nola? Desmadre. Bale, eta beste hitzeren bat? Lagunak. Nerabeak eta teknologiak? Arriskuak. Muy buen. Ausartak? Zurrumiloak. Ikertu entzun dut? Beldurra. Adiktoak. Ezin kontrolatu. Beste hitzeren bat? Trebeak. Nerabeak, teknologiak eta generoa. Norke zan du sexismo? Arriskuak, indarkeriak, menpekotasuna. Zerbait gehiago? Estereotipoak. Zer nabaritu duzue? Eskortasuna. Eskortasuna, baina leku guztietak. Egia da, nelengo hitzan gutxienez ikusi ditugu bestelako hitzak, eh? Baina batez ere zen, normalean egiten duguna da, bueno, ipiniko dugu zerbait positiboa, ez dugu izango, ez gara izango horrela, eta azken finean denok bertatik pasatu egin garelako, ez da? Baina, normalean, honi buruz lan egiten dugunean, lehenengo goza da gure oihartzun eta daukagun oihartzun soziala, da, eskortasuna. Begiratu edozein komunikabideak, begiratu telebista, begiratu edozein lekutan, teknologiak ipintzen ditugunean eta batez ere nerabekin lotzen dugunean, dena da eskorra. Dena da arriskua, dena da gero eta txarrago, dena da horrela, ez da, eta zurrunbilo batean sartzen gera, eta bat batean agertzen dago, eta egin dut hau leku askotan, eta irakasle askotan, familiekin, eta hitz berdinak ateratzen dira. Orduan, zerbait dago atzean. Da, gure gizartek zerbait bidali digu, eta gu jandugu. Ez dut esaten, hau ez dela horrela, zen eta badau. Baina badau beste aukera batzuk. Eta gainera oso aukera positiboak direnak. Eta horri buruz da, eta hau da nire helburua da, alde batetik ikustea, ez da, matxismoa, sexismoa, ez da, interpretatzen dela eta islatzen dela interneten, baina modu berdinean badauz aukera asko. Eta gainera mundu honetan, ez da, baina batez ere nerabereikiko egin dena da, oihartzun sozial oso negatiboa. Jauzi egin da haiengan eta ez dugu ikusten posibilitateak eta oportunitateak. Eta gainera pentsatu, ez da, nerabetasuna zer den, eta, bueno, haurtzaroa zer den, ez da? Azken finean, gure gu, ipiniko gara gu, bale? Lehenengo gu. Ikasten genuenean ez zegoen erasorik? Bai, den, oza, klase, oza, segurunago, klase guztietan. Ez zegoen, ez zeuden erreferenteak? Eta orain goaz gure referenteak, deno iragan bateko gu, eh? Eta ojito kuidao, ipintzen badugu bakoitzaren erreferenteak. Claro, nireak dira fizika o kimika. Claro, pasaden egunean, nengoen pues, prestatzen formakuntza bat, eta honekin lotuta, eta fizika o kimikako kapitulo bat ikusineba, non, bortzaketa bat gertatzen den, eta normaltasun osoz, hartzen dela momentu hori. Baina normaltasun osoz. Eta, bueno, nire lehenengo sentimendua lotza izan zen, zeda, oi, dios, nik hau ikusten neban, ez da? Baina bai, ikusten, eta nik dena jaten duen, baina
hori normaltzat hartzen noen seguru. Ordan denok izan ditugu erreferenteak, denok izan ditugu idoloak eta gainera, eta batez ere eta berizikin erabekin lan egiten dugunean. Segurunez, hemen gauden guztiok zerbait egin dugu gure gurasoei gustatu ez zaiena. Seguro. Eta bueno, eta gure irakaslei ia deno, o sea, ia denok, denok, denok egin dugu, ezta? Orduan denok izan dugu iragan bat. Ezta? Bakoitzak izan duen bakoitzak generazio bakoitzak izango ditu ipini ditu batzu zenetan claro, ni ipini ditu nire referente batzuk ez daude, ez dakit generazio ipiniko beharko genituzke, segun eta zein generazio murgitzen garen, pues erreferente desberdinak, baina lehen eneko kekarri ditut adibidez erreferente batzuk. Laurogeiko erreferenteak adibidez, ezen motatako ipuinak irakurtzen genituen, eta ezen motatako erreferenteak zeuden momentu hortan. Orduan, egia da denok irandagan bateko gula. Nik adibidez 20 garaikoa naiz. Eta ni beti pentsatzen dut, ezta? Ni 20a erabiltzen nuenean eta nerabean nintzenean, nik ez nuen sentitzen gure nerabek sentitzen dutena orain. Hau da, nire gurasoek bazekiten nik 20a erabiltzen nuela, baina ez zidaten ez da kontrola ezarri, ez da hau ezin dozu erabili, o zein txarto dauden gauzak. Ezaten zidaten beste gauzengatik, baina ez soilik 20 erabiltzeagatik, ezta? Baina orain sortu da, ezta, diskurtso bat non jo begira zer erabiltzen duten, begira Instagram zertarako behar dotez eta jo daude une orotan hortan adikzioetan engantzatuta, ostras, ba ez denok egon gara engantzatuta, seguru pues Teresai batera, abesti batera eta ikusiko beharko genituzke gure pasa, osea, gure iraganeko abestiak baita ere, ezta? Zen eta orain erregetonarekin sartzen gara asko, baina ojito cuidado con Marco Amaral. Egia da orain, baina ja murgiltzen gaurkorako, bale? Eta zer dekogun gaur egun. Egia da gauzak asko aldatu egin dira. Eta hori norbaitik pentsatzen ari bada, guztiz ados nago berarekin. Zergatik zen, eta azken finean badago orain mugitzen dira plataforma batean, plataforma oso potente batean, non guztiz konektatuta daudelan, ez bakarrik aile, baizik eta beste mundu batzuekin. Adibidez, orain ikusten dutenean youtuberrak, batzuk youtuberrak dira latinoamerikarrak, estatu batuekoak edo erresuma batuekoak. Osea, eta dakite, ze gertatzen den Finlandian, zen gertatzen den ez dakinon, eta ze gertatu den en Big Brother ez dakinondik. Orduan, orain dago dena konektatuta, eta horrek ekarri ditu, aldaketako oso sakonak baita haien identitatea direla eta. Orain identitatei buruz hitz egiten dugunean, hitz egin badugu teknologiei buruz. Zer eta nerabetasuna eta urtzaroa baita ere, zer eta bakarrik ikusi behar ditugu, ez da, ume txikitzoak nola hartzen dituzte tabletak edo haien gurasoen mugikorrak, eta nondik ikusten dituzte orain baita ere marrazki bizidunak. Lehen nahi petzen genituen marrazki bizidunak, ez da, orain adibidez Peppa Pig dauka kanal propio baten YouTube-en. Ez daki badak eusue, baina badago kanal propio de Peppa Pig. Orduan, Peppa Pig genetan tableten bidez ikusten dute. Orduan, ja dau engantzatuta lehenetik. Orduan, egia da, eta ja urtzaroan sartuta eta nera bezaroan sartuta oso garai garrantzitsuak dira eta zuek badakizue zergatik zen, eta haien identitateak sortzen, ez da, eraikitzen dituzte, dena, ez da, barneratzen dute, eta da batez ere, eta ikusi behar dugu zer ikusten duten, zen, eta zer ikusten duten da haien izpilua, kanpoko izpilua, eta dena kanporatuko dute, ez da, eta horrekin lotu eta poliki-poliki barneratu izan dituzte hainbat kodigoak, kodigo gizonezko kodigoak eta emazkumezko kodigoak, eta ikusiko ditugun moduan, gizontasunari buruz hitz egiten dugunean gizontasun asko dauz. Eta oso anitzak. Ez da, badago gizontasun hegemoniko bat, eta oraindik ere oso barneratuta dagoena, eta gainera, eta asimetriak eraikitzen dituenak, baina badauz beste mutil asko hori apurtzen dutenek. Eta horri buruz ere hitz egin behar dugu, zen, eta horri buruz gero
bideojokoei buruz hitz egingo dugunean, oso garrantzitsua bestelako alternatibak emotea, beti eman behar diegu alternatibak. Zergatik zen eta dena txarto badau eta esaten badugu dena sexista da, dena hau deserekitzen badugu, zerekin geratzen dira azkenean. Osea, alternatiba positiboak izan behar dute, horrean bertan begiratzen eta haien bideetatik eta hartzen dutenetik bertan murgildu behar gara eta ikusi zer ikusten duten eta alternatibak beti eman. Modu horretan bestelako kodigoak eraiki alditugu eta batez ere eta oso garrantzitsua dena erlazioak modu horizontaleak eraiki aldi izan ditugu eta hori da eskidetza. Eskidetza azken finean da modu batean edo bestean elkarrekiko harremanak modu horizontal batean asimetria kulturalak etziz. Horrela iraiki aldezakegu bestelako, ez da, bestelako gizarte berdintzagoa edo ekitatiboagoa edo anitzagoa batez ere. Horrekin lotuta, azken finean eta interneten gertatzen dena da islapena. Lehenetik hartu izan ditugu kodigoak islatzen ditugu interneten bidez. Batez ere zer erabiltzen dute eta zertan ipini beharko genuke fokua. Alde batetik, mugikorrak. Asko galdetzen dituzu, ez da? Zein urtetan hasten dira mugikorrekin? Ba, azkenengo estadistikek esaten dute 8-9 urtekin. Jadani komunia egiten dutenean, da, el regalo estrella. Vale? Como el pintxo estrella, ba, mugikorra baita ere. Orduan, ia gehiengoak eta hau da kultura, egiten dutena da kultura. Seguruen ez asko entzun duzu eta batez ere familiek ideei entzun diezu azken fina da. Jo, eske denok daikote ja zakeleko telefonoa. Zer egiten dut nik, azkenean behera pastertua egongo da, zer egin aldezaket. Kontra korriente joango naiz, nola bideratu aldezaket hau. Ba, egia da 8-9 urteko ume bat izatea horrelako tresna bat, pues garrantzitsua da gu bertan egotea. Ez kontrolatzea, zen eta badakizue orain gertatzen ari dena, batez ere familieki dena partetik, da kontrol mugak ipintzen ari direla, batez ere haien umeak nola erabiltzen duten, eta kontrol hori izan alda, pues ia amaitezina. Zen eta gauza bat da gidatzea, berarekin egotea, ezitzea. Gauza bat da esitzea eta beste gauza bat da kontrola esartzea. Eta ia gehiengoak 8-9 urtekin ematen diete telefono hau, baina baldintza batekin. Da, zuk izango duzu kontrol parentaleko app hori. Badakizu dagoela orain kontrol parentaleko app bat, non zuk deko zu appa zure mugikorrean itzatzi, o no, deskargatuta eta baita ere umeak. Eta horrela zuk dakizu nondik joaten den. Osa, badakizu bere pauso guztiak. Beste baldintza bat da, adibidez, WhatsAppa konektatuta esatea bere mugikorrekin. Edo, egunero ikustea zemotatako diskurtsoak eta esaldiak esan dituzten, ez da? Eta zemotatako eztabaidak egon diren X taldean. Eta, bueno, eta baita ere Gmailak konektatuta izatea. Batzuk baita ere daukate haien, baita ere orain erlojuak direla eta haiei ailegatzen zaie haien emailak eta haien WhatsAppak. Osea, fijau ze motatako kontrolan sartuta dauden umeak hain txikitzoak izanik. Igual agian ez dakit, hau da nire proposamena. Igual pixka bat itzaron beharko genuke eta ezetz da ikastea. Oso garrantzitsua dela, zen eta gaude egunerotan eta orain eskidetza gaudela murgilduta, ez da, beti esaten dugu, ezetz da, eta baietz bat gabe, beti ezetz izango da, pues igual ikasi behar dute zer den ezetza. Oso txikitzua direnetik, ez da, eta niri amak esan didan moduan askotan da, denok subitik joaten badira, zuk ere egingo duzu berdina. Korrotatzen duzu esaldi hori, kon todas duz ganas, baina ikasi zenun ezetz dela. Bale, orduan, nik hori bai, horretan bai nik proposatzen dudala,
igual horrelako, ez da, bestelako estrategiak erabiltzea eta ez kontrola ez hartzean, zen eta begira, noraino heltzen garen, zen eta da, ni kontrolatzen dizut, maite zaitu dalako. Orduan, gero, eta gero hitz egingo dugu horri buruz, claro, gero kontrola ipintzen badute normaltzat modun, eta deno kontrolatzen badira, gero igual erlazio batean kontrola esarriko dute. Zergaitik izan eta ikasi dutelako, kontrola da amodioaren soinale bat. Eta begina zen motatako estrategiak irabili izan duten. Imagina ezazue erlazio violento batean, zu jakitea dakazula app bat non, dakizun non dagoen egunero, eta une eurotan. Osa, begira noraino heldu algaren, bale? Orduan, nik beti esaten die familiekin, kontuz kontrolarekin gauza bat da ezitzea, eta beste gauza bat da kontrola eztea. Baina nondi kontrolatzen dute, lehen aipatu duzuen hitz batengatik beldurra. Ez dakigu zer gertatzen den, ez dakigu non, da, non, non mugitzen diren. Orduan, egiten duguna da, azken finean, kontrolak ezartzea eta baita ere lekogun oihartun sozialetik kontrola ezartzen dugu, ezta? Baina gero baita ere fijatu bideojokoetan. Vale, bideojokoei buruz hitz egiten dugunean, beti nerabei buruz hitz egiten dugu, baina azken bideojokoak jadanik 4-5 urtekin erabiltzen dute. Edo igual egia lehenago zen, eta bakarri bizigau daudela adibidez tabletan, badauz app asko, non haurtzaroekin eta ume txikitzuekin jolastu aldezak ezun, pues, daude bioko desberdinak, eta oso anitzak ez dute esaten negatiboak direnik. Zen, eta batzuk oso, osa, estrategiak eta baitare haien, ez da, eta bimila garatzeko oso, oso noragarriak direzenak, baina bai egia dela oso representatiboa ja 4-5 urtekin askok ja jolastu dute bideoeko batera. Baita ere hori bideo Euskadin ia, bueno, esako, ez ia euneko eguna, baina ia gehiengoak sare sozialak erabiltzen dituzte. Osa, ja denok gaude murgildota honetan, denok sare sozial batekogu, WhatsAppa da gure, ez da, gure erreminta bat non erlazionatzen garen, ia gehiengo, hemengo nik uste dut, segunez gehienok izango dugu WhatsAppa, ordan bertan mugituta gaude eta da gure harremanak izaten dugun lekua. Eta bideojokoak baita ere erabiltzen dute pila bat. Baina bideojokoekin lotuta ikusi dugu desberdintasun handia. Egunero esaten dute, ezta? Egunero 10-8 mutil egunero jolasten dute bideojokoetara. Aldiz, nesken artean 10-2. Oso arraiga hemen bai dela desberdintzua. Beste guztietan ez dugu hainbeste nabari, zen eta azken finean denok erabiltzen dutelako, baina bideojokoetan hor bai eta hermetismo hori errepresentatzen da. Bai mutilen artetin eta bai nesken artetin. Eta azkenik aurki izan dugun sare oso garrantzitsua haientzako izan da YouTube. 10-8 erabiltzen dute. Baita ere, sare soziala eta lehen aipatu du izan dugun moduan, ez da, sare sozialak eta sarea modu globalean hartuta, ulertu behar dugu elkar gurutze ikuspuntutik, hau da, ez bakarri genero ikuspuntutik, baizik eta baita ere arrazekerekin lotutako ikuspuntutik, baita ere identitate sexualaren ikuspuntutik, ikuspuntu, klasismo ikuspuntutik, hartu behar ditugu ikuspuntu guztiak ondo ulertzeko eta benetan gertatzen diren arazoak eta gertatzen diren desberdintasunak, bertan hausnarketa sakon bat egiteko eta aztertzeko eta baita ere bestelako alternatiba pilatzeko. Hau dela medio, nik hartu izan ditudan batez ere, eta lehen aipatu dugun batez ere, zen dira haiek gehien erabiltzen dutenak. Gehien lehen aipatu izan ditugun sare sozialak, YouTube eta bideojokoak. Bideojokoak hartuz lehen aipatu ikusi egin da, ez da, zen motatako desberdintasuna dago, nesken eta mutilen arteko erabilera. Hemen lehen aipatu dut, ezta? Bigarren genero arrail digitala. Eta nola azkenean mutil gehiago ikasten dute ingenieritza informatika neskak baino. Honetan ikusi egin da dagoela korrelazio zuzena, gero eta bideojoko gehiago jolasten badezu. Gero eta posibilitate gehiago izango duzu, edo posibilitate edo zure nahietan egongo da, ingenieritza edo informatikarekin lotuta dagoen gradu bat egitea.
guztiz korrelazionatuta dago. Hala, gero eta gero jolasten baduzu bideojokoetara, segurenez amaituko dozu informatikarekin lotuta dagoen eremu batean lan egiten. Orduan, ikusi egin badegu oso neska gutxi jolasten dutela egunero bideojokoetara eta haien, ezta? Haien jakinmina eta haien binkuloa ez dela positiboa bideojokoekin. Ikusten dugu gero eta gitziago daude neskak adibidez ingenieritza informatikan. Honekin lotuta zergaitik ez dira atrebitzen edo zergaitik ez dira, ezta? Ez dute horrelako binkulo positiboak lantzen edo eraikitzen bideojokoin. Ba, batez ere bideojoko salduenak ez ditut esaten guztiak, bale? Zena, eta hemen beti hartu denak umatzoen artean, baina salduenak eta erabilienak haien kodigoak guztiz matxistak eta sexistak dira. Orduan, batez ere da, eta salduenak, eta gainera, gehiago komertzen direnak, eta hemen dago, eta horre segaitik aizen garrantzitsua da, elkar gurutze ikuspuntu hori txertatzea, hemen dago, sistema kapitalista, eta sistema kapitalista oso argi deko zer nahi duen, eta zer ez, eta honetan, bakarrik ikusi behar dugu zintzuk diren salduenak, eta publizitatean gehiago ematen direnak, eta denak daude gudarekin lotuta, futbolarekin lotuta eta saskibaloiarekin lotuta. Pues azkenean interesak hor daude, ezta? Eta gure sistemak badaki zer interesatzen gaituen. Ordan horrekin lotuta, adibidez, batez ere salduena pasadan urtean izan zen badaki segurenez Fortnite buruz hitz egiten badut, badakizu zein bideokoa izan den. Hor bai, lehen aipatu duzu adikzioa. Adizio handia aurki genean pasan, baina izan zen itzelezkoa eta oso txikitatik. Adibidez, ja, 8-9 urtekin jolasten zuten bideojoko honetara, eta gainera izaten zuten adizio hori, ez da? Eta batez ere mutilen artean, ez da? Eta hortatiko abiatuta, Fortnite ikusten badozu, Fortnite izatez, oza, zuk izan azara, bai neska edo bai mutila, bale? Baina gero, azkenean, zein da Fortnitearen helburua? Matxakara el prójimo. Osa, garo, batzutan esaten didaten, ez da, nire nerabeak esaten didaten. Baina gero egin alduzu taldeak eta kolektiboki lan egin aldezakegu, ja. Baina, en grupo matais al prójimo. Osa, berdin zen, baina elburua berdina da, egia da, taldeka egiten dozu, bueno, asko zobeto eraso baten aurrean, taldeka batzuen kontra. Baina, egia da, estrategiak erabiltzen dutela, baina elburua berdina, ezke, hor, gertatzen da, ia bideojoko guztietan, ez dago espazio bat don bi irabazi aldute edo tarteko asko elkar lan egiten irabazten dute zerbait. Ez da, bata besteen kontra, talde bat besteen kontra, ez da? Eta gero ikusi behar dira bakarrik eskinak, hau da, haien abatarrak, nola marraztuta dauden. Hor bai ikusten ditugu kodigo sexista guztiak, haien gorputzak, nola dauden marrastuta, ez da? Zen hipersexualizatuta dauden emakumeon gorputzak, eta nondik ikusita daude. Bai mutilon eta bai neskon gorputzak, baina mutilon gorputzak ez dakit norbaitek sartu den Fortnitera jolastera. Baina Fortnitean adibidez mutilen kasuan badauz gorputzan hitzak, badauz batzuk, sorry, hiperindartsuak, beste batzuk elodiagoak, beste batzuk gargalagoak, anitzagoak dira, baina neskon artean ez da. Eta gainera, publizitate modun hartzen dute emakumeon gorputza objektu bat bezala. Eta berriro eta berriro errepikatzen dute horrelako abatarrak. Eta, bueno, ja ez dakit norbaitik ezagutzen duen GTA 5. Ez dira lo mejorcito de cada casa. GTA 5-ekin izan da, salduena, bueno, izan zen lehenago San Andreas, lehenetik GTA 3, egon dira, pues hori, bideojoko asko, bale? Baina GTA 5 dela eta bertan hor bai ikusten dela matxismo, baina oso errepresentatiboa dena. Emakumeon rola bakarri da edo prostituta izatea, edo bertatik pasatzen dena, eta gainera bertan gertatzen dena da, zuk erasatu aldezakezu edo zein emakume, baina prostituta bazara adibidez, seksu harremanak mantentzen dituzu, gero kotzetik kanpo joaten da, eta gero harrapatu aldezakezu emakumea, eta eman diozun dirua berriro eskuratu.
Eta gainera da oso representatiboa zen, eta nik beti galdetzen diot, baina nola dakizu, adibidez, galdetik doan norbaitek, nola dakizu hori prostituta den edo ez? Ize, eta zer uste duze erantzuten didatela? Nola? Hori da. Gona, ize, nola jazten direlako. Begira zer barneratzen duten. Claro, ze, eren azken finean, hor dago, oza, eta egia da, gero eta gona motzago eramaten badote, ordan badakizu prostituta batela, eta gainera egin aldezakezun denetari berarekin. Hauek dira batez salduenak, orduan, nola sentituko dira ondo neska bat horrelako espazio batean? Pues, eske ez dira ondo sentituko. Eta gainera hor dago kultura baita ere, eta nik lan egiten dudanean haiekin, eta oso txikitzuak direnetik, badakite matxista direla bideo joko hauek, eta esaten dizuten, plan, hau da matxista, eta badakit, eta arrazekiria ere, eta baita ere, oso eta arrazekiria ekin lotuta, ere kodigo asko aurkitzen dira, zen, eta bertan, beltzarenak direnak, txiroak dira, gainera narkotrafikoarekin lotuta daude, aldiz txuriak dira, txuriak aberatzak dira, eta gainera dauzkaten etxeak, eta bueno, oza, badauz, kodigo, pentsa aldezak zuen, diskriminazio guztiak, berta, bideojokoan daude, eta haiek badakite, baina, bideojokoa guai da, eta erabiliko dute. Nik badakit, nik esango dudan, eta badakit, ahi ezer pentsatzen duten, eta beti esaten den, baina ni ez nahi matxista. Joi, ja, baina, bueno, ikusiko beharko genuke nola konportatzen zaren leku askotan, bale? Baina, egia da, bideojoko hau erabiltzea ez dizu ez egiten matxista. Baina, bai, normaltzat, epintzen dizu, hainbat aspektu. Hala ere, zer egin aldezakegu honekin? Ba, batez ere alternatibak emotea. Zer eta erabiliko dute. Eta kulturaren kontra joatea, oza, ja irakasle modun bakoitza, ez da? Eta ni baita, oza, ni honi buruz lan egiten dut, eta begira, askotan eta errepikatzen dut berdina, baina badaki erabiliko dutela. Zergaitik zen, eta ez baduzu erabiltzen, taldetik kanpo zaude. Ordan, erabiliko duzu, eta ez baduzu erosten, ibilatuko dute modu bat horretara jolasteko. Ordan, non egon behar gara, beti ikuspegi kritiko hori, eta neko lehen aipatu zuen, apenten zeban ikuspuntu kritiko horretan, pues pixka bat sostengatzen eta promomitzen, ez da? Eta bertan egoten zen, eta bestela hori izango dute referente gisa. Bestelako bideojokoak badauz. Adibidez, Minecraft ez dakite entzun duzuen, baina Minecraft da eraikitzea eta matematikoki eta nola eraikitzen duten, bestelako erramintak eta lana bezak ematen dituzte, orduan, eta gainera hor dauden da laukitzoak eta ikusi aldezakezu, eta neska eta mutila izan alzara, ez dauka konotazio sexistari eta matxistarik, edo adibidez, ni beti epaitzen diet jazz bands. Eta batez ere ez hainbeste zen eta oso argiak diren zeigarren mailako ume batek esan zidan egin, ja. Baina gero zenbatatako abestiak kantatzen dituzte. Egia da. Igual dantzan egin behar duten abestia, ez da guztiz berdintasunean baldintzatzen, baina ala eta guztiz ere niretzako oso garrantzitsua dena da, espazio mistoak eraikitzen dituela. Non, neskak eta mutilak modu eroso batean zitintzen direnak. Claro, zer gertatzen da, adibidez bideojokoetan eta bestelako espazioetan guztiz banatuta daude, ez da? Edo banaketa hori bilatzen dute. Orduan, niretzako oso bideojoko egokia da, zenta espazio mistoak eregitzen dituelako. Orain bai, haien erreferenteak, ez da? Oso lehen aipatu izan dugu. Oso txikitatik hasten direla youtuberrak ikusten, ja bosgarren mailan ia gehienok ikusi dute youtuber bat edo beste, Vegeta batez ere gehien ikusten dutena urte horiekin Vegeta da, tranquilegon ez zuten baduzu Vegeta, ez du, oza, bideojokoi buruz egiten dutena, baina hemen bai desberdintasun handia aurkitu egin dugu, eta enetan ere berriro ere gustatuko litzaidake enekoren hitzak hartzea, zen eta aurkitu izan duguna da, neskak, bueno, gauza asko ikusten dituztela. Edertasunarekin lotuta, modarekin lotuta, baina gero, adibidez, bestelako youtuberrak ikusten dituzte. Aldiz mutilek, zer ikusten dute batez ere.
zer uste duzue? Bideojokoak. Osea, haien youtuber, eta ez dakizu zenbat youtuber jarraitzen dituzten. Baina, youtuber gehiena bideojokoekin lotuta dauz. Orduan, haien, ez da, haien identitateak oraindik ere hermetismoan, ez da, esartzen dira. Zer suposatzen du honek? Gero, aipatzen dituzunan, eta lehen aipatu duzun adibidea, jo, neskena dena. Claro, eske mutila badirudi bakarrik mutilen gauza nahi dituztela. Eta mutil batek kodigoak apurtzen baditu, ja, zer da? Hori da. Orduan, hermetismo hori lantzea oso garrantzitsua da mutilekin. Baina edo zein esparrutan, bai aur literaturan adibidez, aukera oso ona da esateko hau ez da nesken gauza. Ez da, hau ez da, adibidez, edertasunarekin lotuta dauden youtuberrak zergaitik izan behar dira nesken gauzak. Da? Baina, klaro, haiek bertan jarduten dut eta bertan oso hermetikoak dira eta asko kostatzen zaigu hermetismo hori apurtzea. Eta gainera, haien identitateetako eta baita ere haien garapen emozionalerako, joe, bertan egotea eta hermetikoak izatea guztiz negatiboa da. Guztiz negatiboa. Orain bai, youtuberrei buruz hitz egin da, egia da, baita ere, esango dugu esaten dena, eta hitz tekniko bat erabiliz, kosmologia sexual bat eraiki egin dela YouTube-en. Hau da, desberdintasunak, genero estereotipo desberdintasunak errepresentatu egin dira YouTube-en ere. Ikusten da, non batez ere, mutil youtuberrak zertan aritzen dira bideojokoak eta esaten dutena komatzen artean umorea, zen dut umorea, non ametzen da umorea. Claro, adibidez, broma telefonikoak. Nire etxean hori dira erasoak. Claro, baina hori normaltzat hartzen dute eta horretara, ba, eta gainera youtuber asko ikusten dituzte, non broma telefonoak gastatzen dutenak, non, ezta? Adibidez, orain ipiniko dizuet sketch oso txikitzoa, non adibidez, youtuber bat emakume gisa disfrazatzen den. Ordan, eta hori da umorea. Igual, aztertu beharko genuke zer den umorea, eta matxismo ez da umorea. Bai? Edo eraso ez da umorea, edo diskriminazio ez dela umorea. Eta beste aldetik, nesken edo emakumen aldetik youtuber askok esartzen ari dira, edo batez ere egiten dituzten bideoak modarekin, edertasunarekin, eta haien bizitza kontasunarekin lotuta daude. Azkenengo hilabetetan, entzun izan dudana batez ere hori tailerretan eta bar, eta pizka bat horrela como moskeatuta nago, da, neska askok eta askok esan didatela jarraitzen dutela youtuber emakume batzuk, non adibidez ume asko dituztela. Ez bat edo bi, baizik eta zazpi. Eta haien amateu zenari buruz hitz egiten duze, como si fuera lo más maravilloso del mundo. Eta Ez da izan bat edo izan baizik eta asko. Asko hasten dira hitz egiten horri buruz eta bai nagoela pizka bat mozketatuta, bale, uste dut zenbait, ezta? Zenbait diskurtso ja pasata geneuzkan, baina berriro amatasunari buruz eta amatasuna modu idiliko batean ipintzea eta gainera ez hitz egitea dauzkan, pues bestelako, ezta? Bestelako faktoreengatik eta gainera ez da bat edo bi ume izatea, baizik eta zazpi. Eta badauz youtuber asko ni buruz hitz egiten dutenak eta haien bizitza kontatzen dutenak. Modu laburrean ipiniko dizuet zer ikusten duten, bale? Ai, bai. Lo voy a meter. No. Sí. No. La voy a meter, no, a ver. No, por favor, no. A ver. Ay, como me lo tengo en serio yo. Parece ser que el otro día con el vídeo de cosas de mujeres no fue suficiente para calmar a mi público femenino, ¿no? Siguen diciendo que soy un machista y que tengo unos toques muy machistas a veces en mis vídeos. Por lo tanto, hoy voy a
hacer lo siguiente, me voy a convertir en mujer. No, no me voy a travestir, sino voy a hacer las cosas que hace una mujer diariamente, o bueno, casi diariamente, ¿vale? Para sentirme, pues, un poco más femenino, y ahora sí, relajan las vaginas. Bueno, lo siento, ¿vale? Vamos a empezar con el maquillaje. El maquillaje es algo fundamental en la vida de toda mujer. Según tengo entendido, no me empecéis a llamar machista ahora, ya por eso. Parece que no, pero estoy sufriendo, ¿eh? Lo que tengo es sida. O sea, me estoy mirando y yo veo una persona con esa cara por la calle. O sea, fijaos. Y dices, esta mujer tiene sida. Sí, señor, estoy... Oh, me follaba a mí mismo, como siempre, pero bueno. Me hace daño eso. Se me estás metiendo el lápiz en el ojo. Ni siquiera te he hecho la gracia. Os gusta que os metan cosas a las mujeres. Y no entiendo lo de meterse eso en el ojo. O sea, que ni siquiera te he metido la gracia. Pues me has hecho daño, ya no quiero más. Muy bien. Maravilloso. Ahora me voy a depilar, ¿no? A ver si duele tanto como dicen unas quejicas estas mujeres. Me pica todo. O sea, tengo la regla por la nariz, parece. Ahora llega el momento de meterme esto por el... ¡Y una mierda! ¿Qué pasa? ¿No puedo fregar ahora tampoco? Estatuko hirugarrena jarraituena, ¿eh? Hau da hirugarrena. Lehenengo da el Rubius, bigarrena da Vegeta, eta hau. Eta bideo hau izan da... uste dut da, bideo guztiengatik hirugarrena ikustasun gehien izan dituena. Orduan, banda. Ez ondo, hau ez du gehiago aguantatzen. Ez, joan da, pantalla baita ere. Beltzaran, joan da. Ahi, itxoen? Bateria, igual, bai. Bai, izan da. Bale, bai. Bueno, ba, jarraituko dut, eh? Ea, gero denboran badeko dan, baina ez da ala eta guztiz ere egia da, hau da, jarraituena, el Rubius horrelako beste bideo batzuk ditu, gero badauz, beste, eta egon zen momentu batean, non family friendly politika hori sartu baino lehen, adibidez hori, YouTube-en badakizu politika berri bat izartu egin zela, eta guztiz, eta ez daukate monetizazio, bideo matxistak edo zezitak egiten badituzu, edo arrazekirekin lotutakoak, oda monetizazioa, oda dirua ez duzu irabazten. Ordan, ja, YouTuberia gehiengoak, pues aldatu egin behar izan zuten haien edukia. Ezta? Baina ala eta guztiz ere, bideo hau hor bertan dago. Eta benetan esaten duzuet oso ezaguna dela. Beste aldetik, ala eta guztiz eta niri gustatzen zaidana YouTubetik, da asko, bueno, baldintzak eta, bueno, eta alternatiba asko eta asko dauz. Eta alde batetik dauzkagu, ezta? Horrelako youtuberrak eta gainera, horrelako edukiak eta gainera, ezta? Horrelako errepresentazioak eta berri ere genero estereotipoak ematen dituztenak, baina dago aktivismo handia YouTuben bertan eta Instagramen. Dago eta dago aktivismo, esan gure dut, feminismo eta arrezekirekin kontrako aktivismo handia da, orduan aukerak ditugu. Egia da, hor, dagoela horrelako edukia, baina bestelako edukiak bilatu aldezakegu, eta gainera YouTuben badakizu eta daukazula alternatiba asko, edo zertarako, oza, pentsa aldezakezun, edo zer bertan dau.
Edo zer, hor da, gordun. Beti bilatu behar ditugu alternatibak eta bestelako youtuberrak ere badauz. Batzuk emateagatik, eh? Bai gustatuko litzateke, aduan. Lasiko goman adibidez ezagutzen dozue. Da youtuber bat, bera berdintasunari buruz. Ai, perfecto. Perfecto. Ai, mila esker. A ber, dauz, adibidez, Queer Avengers, haiek dira oso nera bezaroari buruz ditz egiten dutenak, eta identitate sexuala lantzen egiten dituena, dago Holly Molly nire asko gustatzen zaiten, eta sarkasmoaren eta umore ikuspuntutik dena tratatzen du, eta batez ere tratatzen duena da, orain, hori, presio sozial, gorputzen gaineko presio sozial hori lantzen du eta beste ikuspuntutik lantzen du eta ikuspuntu oso baikorretik ematen du bere ikuspuntua eta niri pertsonalki asko gustatzen zaidana. Gero dauz adibidez eta arrazismoari buruz hitz egiten dutenak, adibidez La Flor Negra, oso nadana da Desire Bela eta bera pues hori feminismoari buruz hitz egiten duena eta baita ere pues afrofeminismoarekin lotuta dauden diskurtso guztiak bateratzen ditu eta gainera oso modu simple batean, zen, eta gertatzen dena YouTubeen, da gauza asko dauz eta gainera oso modu simplean lantzen dituztenak. Oda, normala da nerabei hainbeste gustatzea. Zen, eta edozein momentutan hartu aldezakezu informazioa eta nahi duzun informazioa. Oda, guke egin aldezakegu berdin, ezta? Edo Triplets adibidez baita ere da nerabekin lan egiteko, edo Guild Games, bestelako youtuber jolasten dutenak bideojokoetara, bestelako youtuberrak ipintzeko. Lasiko gon, modu azkar batean, ikusteko. Todas las semanas me preguntáis en los talleres, en el Instagram, vía mail, si se puede ser reggaetonera, trapera, trapero y feminista. Así que hoy hemos salido a la calle a preguntaros sobre este tema. ¿Cuál diríais que es el género musical más machista? El trap. Reggaetón. Reggaetón. Pues no sabría escoger realmente, sé que socialmente se entiende que es el reggaetón, pero yo veo el machismo en todos los géneros musicales, en verdad. El trap y el reggaetón. El reggaetón y el trap. El flamenco. El reggaetón. Pues no lo sé. Yo lo sé. Pues Daddy Yankee. No. Bueno, es que si te pones a fijarte bien, en todos. Aunque en algunos menos que otros. Lunes antes de almorzar, una niña fue a jugar, pero no pudo jugar porque tenía que planchar. Si planchaba así, así, si planchaba así, así. Do the cooking, yes, I do the cleaning. Best I keep the nana real sweet for your eating. Yes, yes, you be the boss, and yes, I be respecting. Quiero una mujer bien bonita, callada, que no me diga nada. Que cuando me vaya en la noche y vuelva en la mañana, no diga nada. ¿Se puede ser feminista y reggaetonera? Absolutamente sí, claro que sí. ¿Se puede ser feminista y trapera? Por supuesto. Sí, soy feminista, reggaetonera y trapera. Hori da, hasiko goman. Eta gainera, adibidez, fijao, bideo bakarri, bideo honekin zenbat gauza landu egin aldezakegu. Ezta? Eta niri pertsonalki, eta gainera nik ezagutzen dudala pertsonalki, etzako izan zen, zerbait berria deskubritzea zen, eta adibidez hori, erregotoia gustatzen zaigun hori, behin eta berriro entzun behar genean. Ja, baina feminista zara eta erregotoia gustatzen zaizu? Bai, bai,
Eta orain esan aldezakezu, baina ez da ezebez binforta. Orain bai, ziberinderkeriak direla eta, hau, azken finean da, esango dugu, horrelako horrezagetik nire tesiari deitu nion iceberg digitala, ez da? Zene, eta azken finean, den dena, hau, enpaetu dugun guztia da, bean geratzen dena, gure kodigoa geratzen direnean, eta poliki-poliki eta horiek lotuz, azkenean, zer gertatzen dan puntan, indarkeria. Indarkeria da, azken finean, kontrola ezartzeko mekanismo bat. Eta da, desberdintasuna berriro emoteko eta errepikatzeko mekanismo bat, da, modu, ez da, ezarkorra batean, berriro berdina errepikatzeko eta berdina berriro ez da jarduteko eta bertan egoteko. Zer gertatzen zen, eta nire naia zer zen nire tesian eta baita ere ikerketan. Ba, alde batetik nik irakurtzen dituenan artikulak eta bestelako ikerketak denak deskriptiboak zirela. Zaten, eta zen finean zen, ba, uneko ez dakizen bat erasotzen dituzte, eta uneko ez dakizen bat erasoak pairatzen dituzte. Ongi, baina, zenbatatako desberdintasunak dauz? Zergaitik pairatzen dituzte horrelako erasoak? Erasoak, badauz bestelako faktoreak. Orduan, hortatik begiratuta, eta behinik baitare klaseak emoten ditudanaren, eta zuek klaseak emoten dituzenan, badakizue, ume guztiak ez daudela hierarkia berdinean. Ez daukatela posizionamendu berdinean klase barnean. Ez da, padaude batzuk, ez da, liderrak direzenak, edo, ez da, mutilean artean, gehiago, ez da, miresten dutena, ez da, eta horrelako reiarreke beti ezarri egin dira hierarkiak, baina hierarkiak horiek, eta horrela mantentzeko indarra eta erasoa sartzen dugu. Zer egin da orain gure teknologiekin, da, tresna berri bat. Lehen geneukana, baina tresna berrian. Baina zer gertatzen da tresna berri honetan, denok hau dela. Eta gero, bertatik joateko oso zaila dela. Zer eta lehen adibidez gertatzen zen zerbait ez da, eraso batekela batean, ostras, mina hemen geratzen zen. Dik ez dut ezaten, minik ez zelkalaz, eta edo, deskonektatzen zinen minetik. Ez, zuk mina pairatzen dozunean, ezin dozu bertatik deskonektatu. Baina, klaro, ezke orain, behin eta berriro irakurtzen dozu, jaso izan dozu mina. Orduan, gertatzen dena da, orain teknologiak direla eta min hori potentziatu egin dela. Eta hortatik errekuperatzea oso zaila dela. Gainera, ezinbestekoa da berri bere genero ikuspegia zertatzea eta zeharkatzea. Horrezegaitik nik ez dote hitz egiten hainbeste ziberbulinari buruz, eta nik bulina, nik uste dut erasoak betidanik egon dira. Bulina, bale, egia da, ipini zutela horrelako hitz bat, ez da, pues, komunitate edo hezkuntza komunitatean ematen diren erasoei buruz, pues, termino propio bat izateko, baina nik uste dut, azkenean, bulina ez da zerbait berria, baizik, eta leheneko geneuzkan arazoak berri errepikatzen direla. Orduan, nik normalean erasoei buruz hitz egiten dut, indarkeriari buruz hitz egiten dut, zen, eta uste dut hori dela. Eta gainera, ja, elkar gurutzatzen badugu, horrelako ikuspegia eta lehen aipatu izan ditugun ikuspegiak zergaitik hitz egin ziberindarkeri metzistei buruz. Eta gainera ez hasten kon sextorsion, sextin, sextrooming, oza, ja, batzutan, ezke dauzkago, hainbat hitz ez dakizula zer den. Ezta? Eta zergaitik ez hartu, eta gainera ja, euskaraz hitz egin da, zergatik ez hartu dauzkagun hitzak. Ziber, ipintzen diogu lehenetik ikusteko, ez da, teknologiatik bideratu egin dela eraso hori, baina azkenean ikusten adegu. Hizkuntza modon alde batik daukagula hizkuntza propioa eta gainera dakigu nondik datorren eraso horiek eta zergaitik egiten diren eraso horiek, ezta? Horrela izan da, nik adibidez ziberindarkeri sexistei buruz hitz egiten dut, zergaitik izan eta emakumea izateagatik horrelako erasoak izaten dituzte, adibidez ez dakit, orain badago plataforma oso erabilera da Twitch, ez dakit ezagutzen duzuen, Twitch da bideojokoetan jarduten dutenak haiek erretransmititzen dute zuzenean, eta emakumea bazara, bueno, jasotzen dituzun erasoak eta komentarioak itzelezkoak dira. Hori izango litzateke ziberindarkeri sexista bat. Edo adibidez, gero aipatuko dudan moduan, orain erabiltzen dute, bueno, nik tesia egin nuenean ask zen, pasadan urtean diskra zen, urte honetan F3.
bale, dira plataforma anonimoak non sarten diren, eta anonimitasunan gordeta, haien artean idazten dira eta erasotzen dira. Bale, irainak ipintzen dituzte, eta adibidez emakumea esateagetik jasotzen ditu hainbat eraso, mutilik jasotzen ez dituzten erasoak. Baita ere, ziberindarkeri sexualak. Adibidez, hau izango litzateke el famoso sexting, hau da neska bat adibidez bidaltzen diola mutil bati argazki bat, eta honek zabaltzen ditu lehenengo bere lagunei, eta hauek gero zabaltzen dute leku guztietatik. Hau, azken finean da, espazio intimidatorio bat sartzea emakumeari. Zer, eta modu desberdinean ez genuke objetibizatuko gorputz hori. Claro, emakumea nola, ez da, eta emakumearen gorputza nola ulertzen dugun, objetibizazio ikuspuntutik ulertzen dugu, eta hortatik sartzen da, eta ematen da indarkeria. Gainera, zerraitik izitze egin, zer indarkeri LGTB-fobikoi buruz. Claro, hemen dago temazo bat zen, eta baita ere youtuberrek ere pairatzen dute horrelako erasoak. Ezta, adibidez, ja lesbiana edo gehi, esaten dutenean, youtuber batek hori esaten duenean, ja, pairatzen du horrelako erasoak. Eta azkenik, ziberindarkeri simbolikoa. Honetan bai mutilak eta neskak sartu dugu egin dira, da azken finean zain motatako gorputzak intzaroten dugu haiengan, eta batez ere neskengan itzaroten duguna da argala, super argala izatea, eta fina izatea. Aldiz mutilen artean da indartsua izatea. Ezta? Indartsua eta handia. Batez ere handiaren kontzeptua, nola bilatzen den mutilen artean, ezta? Zuk gehiago izatea besteen baino. Eta claro, zuk egiten badozu horrelako gorputzak nesketan eta mutilengan non geratzen da ikuspuntu, ezta? Goreneko ikuspuntu batean edo posizio batean. Mutilak, ez da, eta berriro gorputzak ere errepresentanten dituzte horrelako idealak. Eta gainera ez soilik hori da gure sisteman bertan sartu eginda irudi hegemoniko bat. Non, aipatzen diguten zer espero duten gugan. Adibidez, bidaiatzea. Eta bidaiatzea eta zemotatako bidaiak egitea. Da? Horrelako argazkiak ateratzea en konkreto momentu hortan, puntu hortan, eta gainera, bueno, nik ikusi ditut, adibidez, leku askotan, jendea, eske, kola egiten du. Ez da, justo puntu horretan, argazki bat egiteko, zen, eta ez daki zein influenzerra, bertan hartu du argazkia, eta nahi du argazki horretan, ez da? Eta guk ere sartu gara bertan. Baina, imaginau, momentu batean zuk zure identitatea eraikitzen ari zarela, eta daukazu, aur guztia atzean. Noski, zuk egingo duzu hau. Zuk ere, neska bezala, egingo duzuna da zure gorputza erabiltzea objetu bat moduan zen, eta ikasi dozulako. Ikusi dozulako. Claro, zer eskatzen dieguen area behi, edo txikitzuei, zer eskatzen ari gara? Zer eta ezin dugu aldatzea hau 10 urtetan. Claro, egiten dute aldutena. Eta gainera daukaten, ez da, oihartzun sozial horrekin. Batik bat, ez da, ziberindarkeriei buruz hitz egiten dugunean, gertatzen ari dena da, garapen ia berdina dutena, hau da, ziberindarkeri sexual eta sexista, da, bapatean dezka, bidatzen dio mutilari berak nahi duelako. Bago berarekin ligatzen, bidatzen dio mutil honi, eta honek bere baimenik gabe, lehen aipatu dut, baietz gabe, beti ezetz da. Igual ere interneten hori ere ikasi beharko dugu, ez da? Ze garrantzitsua den baimena, edo zertarako egiteko, ezta? Eta, klaro, ze gertatzen da horrelako garapenetan eta horrelako indarkerietan, azkenean badago diskurtso bat demonizatzailea guztiz, neskarengan eta erru guztia botatzen diogu neskari zergatik, zera berak bidali duelako argazkia. Eta ez dugu ipintzen fokua, denon artean, ezta, modu holistiko batean denok daukagula erantzukizuna. Eta batez ere, ja, erasotzen dutenak, ezta? Eta horrelako irainak egiten dutenak. Eta azkenean, horrelako irainak badakigu zemotatako hitzak pairatuko egingo dituen neskak. Ez dut esan behar, baina denotako gure imaginazioan, ezta? Eta gainera gero neskan artean, islatu eginda diskurtso bat, non, zuk daukasunez errua, nik ez dizut lagunduko. Eta nik ez naiz horrelako neska bat.
zuk egin dozu hau, zuk bilatu duzulako. Ordan ez dago horrelako, ez da, elkarren arteko naizpatasun erlaziorik. Eta azkenik, lehen aipatuen eban, ez da, lehen pues, diskrasen, oza, lehen ask, gero diskrase eta gero F3. Berriro ere, F3 dira, pues, idea, plataforma batzuk non sartzen zara, perfil bat egiten dozu, eta gero zu anonimo modun hitz egiten dozu besteokin. Normalean, hor zertarako erabiltzen dira horrelako plataformak, ba, irainak esartzeko eta beste hori pues, erasotzeko. Honekin lotuta batez ere egin ikusi egin duguna da emakume esateagatik ba espazio oso intimidatorioak sexualki hitz egin da. Esartzen diela zen eta haien haiei galdetzen dien galderak adibidez dago dena lotuta bere sexualitatearekin, ezta? Bere espazio intimoarekin noiz galdu egin zuten ez dakit. Virginitatea, zemotatako neurria dekon, adibidez, bularretakoan, horrelako, eta niri harritzen dagoena da, batez ere, haiekin hitz egiten dodanean, normaltzat hartzen dutela. Zen eta badakite hori pairatuko dutela. Ordan, egia da, espazio publikoan, eta feminismoak egin duen lanagatik, noski, egia da poliki-poliki horrelako, ez da, horrelako erasoen kontra joaten garela. Baina hau gertatzen denean, ostras, kostatzen zaigu lehenengo gauza, hau, ez da, indarkeri matxista bat bezala hartzea, adibidez, Ibeko emakumea bere buruarekin amaitu zuenean, zen eta bere bideoa bertatik zabaldu egin zen, eta berak, bueno, ezin zuen soportatu, ostras, hau da indarkeri matxista. Zer, eta berak pairatzen ari du horrelako indarkeria, bere gorputzaren gatik eta bera emakumea delako. Eta hori ulertu behar dugu eta horri buruz landu eta osnarketa sakonak egin. Eta beti ere, lehen aipatzen eban bezala, beste faktorekin elkar gurutzatu. Ez da berdina esatea emakume txuri bat o emakume beltz bat. Ez da berdina esatea anistasun funtzionala edo ez. Eta horrinkin dena lotuta, eta baita ere mutil bat izatea, non, posizio hegemoniko bat suertatzen zaren, adibidez, oso aktiboa dena, futbola gustatzen zaiona, oso, ez da, liderra dela klase barnean, edo ez izatea. Eta ikuspuntu horik izan behar ditugu, baita ere, aurdena lantzeko. Zer egin aldezakegu orduan, irakasle modun eta ja amaitzeko. Bale, ia da zarean, desberdintasun handia sumatzen dela. Ia da. Ba, usnartu egin behar dugu, konturatu behar dugu, baita ere, nik batzutan erabiltzen dut, hau, ez da, pizka bat detektatzeko, zer den matxismoa, zer den sexismoa, zer den arrazakeria, egia da horrelako kanalak ikusten ditugunean eta horrelako bideojokoak badakigu erabiltzen dutela, ondo dago erabiltzea zergatik zen eta erabiltzen ari garelo, haiek erabiltzen duten erreminta bat. Eta horri buruz hausnarketa bat egitea, ondo dago, baina baita ere eta oso garrantzitsua da, beti alternatiba positiboak emotea. Zergatik zen eta galtzen dutelako, zen eta da, bale, eta orain, zer egiten dut nik? Nola eregitzen dut nire identitatea. Zerekin, ez da? Edo zer den, azken finean, zer espero den nigandik. Eta baita ere, ez da, eskidetza praktikatzea hau da, azken finean, beste erreminta bat eskidetza praktikatzeko. Eta batzutan, eskidetza diguruz hitz egiten dugunean, teknologiak aparte ipintzen dugu, teknologiak usten ditugu. Baina oso garrantzitsua da, hau baita ere sartzen zen, eta egia da alderdi hauek daudezela eta espazio hegemonikoak ematen direla, baina baita ere beste hauek guztiak. Eta arazo estrukturala denez, eta honetan bai, zuei zuzenki bideratzen dute diskurtsoa, oso garrantzitsua da txikitatik hastea. Erreferente berriak, identitate berriak, espazioak, den-dena, hausnartzea eta horri buruz lan egitea, baina oso txikitatik, oso txikitzuak direnean, baina zen eta bertan modu horretan soilik igual egin aldezakegu eta pentsa aldezakegu bestelako espazioak eta bestelako harremanak. Eta benetan esaten dizuet egiten dela eta nik lan egiten dudalan erabekin aldaketak nabaritzen direla. Benetan, batzutan pentsatzen dugu gero eta txarrago goaz. Ez, orain sartzen zara klase batean, eta esaten duzu, hemendik nork bere burua, nork dauka feminista bezala. Ia gehiengoak eskua altzatzen du.
gero praktikatzen dut, bueno, nerabeak dira baita ere, bale? Nerabeak dira baita ere, eta logikoa da hankazartzea, logikoa da. Baina, imaginau, gure garaietan hori galdetu izan bage, baligute horrelako galdera. Nire garaian gutxienez, ez. Eta niko horatzen dut, hasi nintzenean, eta hierrak emotera, klase batean, nire lehenengo klasean norbaitek galdetu zean, baina ez dizu, feminista zara? Claro, eta nik, en plan, a ber, baina ez dozu entzun nire diskurtsoa. eta berak erantzun zinatzen joa, baina ez daukazu irtsura joa. egon behar dela irtsura bat, ezta? Ordan, hori jadanik aportu dugu, aportu alditzakegu, bakarrik ikusi behar ditugu, martxoak 8, ikusi alditugu, nola, ez da nola suertatzen ari diren, eta benetan zuen lana, miresgarria da, mila esker, eta nola landu, ba, ziberfeminismoa, gero ziberfeminismoa, eta berriro ere, ziberfeminismoa, mila esker.